Niretzako Euskal Hezkuntza proiektu bada, nun guraso, langileek eta ikasleek osatutakoa. Eta importanteena baita ere, herrian txertatutako gauza bada, ikastola, niretzako. Ni hasi nintzen, 71an sortu zen Orioko herri ikastola, baina ni 5 urtea sartu nintzen. Sartu nintzanen, ja, bizitzen hasi nintzanen, barrendikan, ja, orduan bai kontuatu nintzala, oso gauza importante batein barruan gendela eta horrek aurrea jarraitu bertzula. Ze jende horrek ez basu mobilizatu ez ginala onta aliatuko. Orduan, ausartak izan zian eta oztopo ahondikin. Gaur egun ere badazka oztopok. Ez dut esango ez daukagunikan. Eta ni nahi baino gehiago. Baina orduan, nik iruditzen zait jende horrek izan zula balore handia hori aurrea eamateko. Hasieratik honea, asko aldatu da. Lehen esango genduke lehen etzala umia erdigunia. Gaur egun erdigunia umia da. Horren ingurun osatu behar da pertsona. Eta lehen zan, materia eta gehiago sartzen zian, eta beste arlo batzuk sartzen zian, umiak gehiagi kontutan hartu gabe. Eta nik gaur egun ikusten detena da, umek daudela erdigunen, eta hoien ingurun egiten dana. Material gintzan, hezkuntza osoa dana aldatu da, arlo guztitan. Baina, esango genduke Orioko ikastola beti egon dela proiektu berri harrapatzen, esango genduke, eta hori denak umei erakusten. Eta horren inguruan, baita ere esango dut, irakasleek erabateko formakuntzan gaudela. Gaudela, ni momentu honetan ez nago, baina dauden guztiak beti formakuntzan nahi dira hori aurrea emateko, proiektu edanak aurrea emateko, eta ez atzean gelditzeko, baizik eta aurrea begira juteko. Eta hor implikazioa noski danena da.